erabakigarrian gaude. Espainiako banketxeak erreskatatzeagatik Kutxabanken privatizazioa berehala gertatuko da. Hala ere, gai honen inguruan oraindik ez da eztabaidarik egin BBK, Kutxa eta Vitalen batzarretan. Naiz eta batzar horiek izan Kutxabankek akzioen gainezko erantzukizun osoa daukatenak. EAJ-ari nahi bezala ateratzera ari zaizkio gauzak. Gertatzen ari den guztiaren atzean dago EAJ eta PPk gauzatu zuten akordioa. Finantza sistemaren erreforma eta politika neoliberaletan sakontzea dira krisis ekonomikoa hori aurre egiteko EAJak eta PPk partekatzen duten errezeta. EAJaren eredu neoliberalaren ondorioz eta emergentziazko egoera ekonomikoari aurre egiteko Bizkaiko herritarrak eta ekonomia erreala sustatu beharrean gure eskualdeetako beharrei erantzunez eta bertako enpresetan inbertituz eta lagunduz jeltzaleek espekulazioa sustatzearen alde egiten dute. Gainera, ez diote etxe kaleratzen arazoari irtenbiderik ematen eta BBKaren privatizazioa bultzatzen dute. Horren adibide argia da Kutxabankek etxe kaleratzeak egiten jarraitzen duela. Fernandez jaunak kontrakoa iragarri bazuen ere, ez du agindutakoa inoiz bete. Ez legedia berria indarrean egon aurretik eta ez dekretua indarrean dagoenetik. Kutxabank da etxe kaleratze gehien gauzatzen dituen finantza erakundea eta norbaitek galga jarri ezean bide beretik jarraituko du. EAJak eta PPk bazekiten EHB Bildu izango zala etxe kaleratzeak geratzeko motorea eta horregatik baztertuak izan gara. Ikuspegi hori kontuan izan da aritu ziren Kutxabankeko administrazio kontseiluaren osaketa eta kutxen legea bera adosteko. Kutxen lege horrek boterea kentzen die udalei eta ondorioz Kutxabanki anistasuna eta hurbiltasuna kentzen die. Kutxen legearekin egindako trikimailuak eta gerora administrazioa kontseiluan osaeraren egindako manipulazioak helburu bakarra dute, ezkutuan aritzeko aukera izatea. Aurretik, Bizkaiko bigarren indar politikoak batzar nagusietako mailan ordezkaritzarik ez izatea galarazi zuten eta orain EAJak PPk bikoak direnak eta ez direnak egin ditu EH Bilduk BBKaren administrazio kontseiluan ordezkaritza ez izatea lortzeko. Tristea da eta kezkagarria da guretzat PSek eta Komisiones Obrerak fronte horrekin bat egin izan. Hausnarketa sakonerako deia ere luzatu nahi diegu alderdi eta sindikato horiei. Kontutan hartzeko aurreko astean harturiko posizioak eragingo dituen ondorio sozial eta ekonomiko larriei. Izan ere, ez dago zalantzarik, Euskal Herria Bildu Kutxabankeko kontseiluak kanpo usteak ondorio zehatzak izango dituela. Etxe jabetzen aurrean planteatzen den irtenbidearen arloan, aurrezki kutxen, erabateko privatizazioan eta gizarte lanaren galeran. Horregatik eta horretarako utzi bai gaituzte dagozkigun karguak gabe. Horren garrantzitsuak diren arloetan erabakiak oztoporik gabe hartu ahal izateko. Euskal Herria Bildu baztertuta ez baitago PNV-Pren asmoa eta interesei aurrea egingo duenik. EH Bilduk bestelako eredua proposatzen du. Bizkaitarrak aintzat hartuko dituena, egiazko fiskalitate progresiboen oinarrituko dena, enplegua sortzeko inbertsioak egingo dituena, gure eskualdetako
sare sozioekonomikoa indartzea helburu duena eta alboratuta utzitako lehen sektorea berreskuratzeko eta sektore publikoa indartzeko helburua daukana. Izan ere, beharrezkoa da justizia sozialen oinarritutako neurriak indarrean jartzea eta horretarako ezinbestekoa da guretzat izaera publiko eta helburu soziala duen aurrezki kutxa bat edukitzea. BBKak ezoiko batzarra egitea proposatu dugu, bai kutxan eta Vitalean ere bai. Honako proposamen zehatz hauek aztertzeko eta Kutxabanken administrazio kontseilua anitza eta demokratikoa izateko helburuarekin. Etxe kaleratzeak geldiarazteko eta privatizazioaren aurkako gure jarrera irmoa argi usteko. Lehenengoa da kutxa privatizazioaren inguruan. Aurrezki kutxak besteak beste kutxa, Vital eta BBKak privatizatzeko asmoak gauzatu nahian, Kutxabankeko akzio batzuk saltzeko aukeraren aurrean, batzarrau honako adostasuna honetara iristea proposatzen dugu. BBKako ordezkariek Kutxabankeko akzioak saltzearen aurka daude eta beraien eskuan dagoen guztia egingo dute ekintza hori eragozteko. Bigarrena da, etxe gabetzeen inguruan. Egun pairatzen dugun krisiaren ondorioz, familia eta norbanakoi etxe kaleratzen neurriak aplikatzeak eragin duen ezbehar larriaren aurrean, BBKako batzarrari honako akordio hau adostea proposatzen diogu. Erakunde honen izenean, Kutxabanken parte hartuko duten ordezkariek, bankuko administrazio kontseiluko hurrengo bileran honako proposamen hau bozka dezatela eskatzea. Kutxabanken etxe kaleratze guztiak bertan bera utziko dira, eta gutxienez 2008tik Kutxabankek etxe gabetu dituen personei etxe bizitza bat alokairu sozialean bermatzeko beharrezkoak diren neurri guztiak hartuko ditu, etxe biderekin elkarlanean. Eta hirugarrena, Kutxabankeko administrazio kontseiluaren ordezkaritzari buruz. Honako adostasun honetara iristea proposatzen dugu. Kutxabankeko administrazio kontseiluan kutxen izenean parte hartuko duten ordezkariak, ordezkaritza hori betetzeko, batzarrean aurkezten diren hautagaitzak bozkatuz eta emaitzen proporzionaltasuna errespetatuz izendatuko dira. Hauek dira, hurrengo batzarrean, gai ordenean sartzeko Fernandez jaunari bideratzen dizkiogun gaiak.